Zarauzko Kirol Elkartearen pilota atalak jakinarazi duenez, aurten ere abian da dagoenezko frontoi txikian abuztuan zehar jokatuko den 45. Patxi Zaporra memoriala. Txapelketa hau bikotekatkoa izaten da eta neurri laborragoak, errebotea eta joko baldintza bereziak dituen frontoian jokatzen da. Inskripzio epea uztailaren 15 bitartekoa da. Epe horretatik kanpo ez da bikoterik onartuko. Bikote bakoitzaren ondorengo datuak eman behar dira 658-077-126 telefonoan, izena bizenak, herria, adina eta euren kontaktuko telefonoa. Bi emanez gero hobe. Aurten inskripzio gastu gisa bikote bakoitzak 20 euro jarri beharko ditu. Lehenengo partiduan hain zuzen. Txapelketa honetan, hain ohikoak izaten diren eguteki aldaketak medio, pilotariei eurekin kontaktatzeko arazorik ez jartzea eskatzen zaie. Bestetik, finaleko egunean parte hartzen duten guztiak gonbidatuta daude antolatzaileekin egiten den afarira. Beraz, oraintxe dute, pilotariak aukera, ezagutzen baduzue zuen familiarte edo lagunartean pilotariren bat, bikotea bilatu, eta Zaporra memorialean aritzeko aukera izango dute izena Kirol Elkarteari emanaz.